bilbaíno para su Pepita. Que suenen las jotas de abajo las quintas, que toquen los pajes por las cuatro esquinas, que salgan auroras, que chistus y rondas vengan en cuadrilla. La antigua, la joven, la tuya y la mía. Si canta Tafalla, canta Euskal Herria. La obrera, la agraria reivindicativa, canta José Mari, canta Euskal Herria. Gure sarituari emango dioguna, berari esango diot gurekin igotzeko, fabrikako langile, esan dugu editore, idazle, historialari ere bai, bere eta gure herriko hainbat gauza noblen aldeko militantea, aurtengo Euskal Utopikoak saria, Jose Mari Esparza Zabalagirentzat da, eta berari eskatuko diot sari hau eman ahal izateko gurekin hona igotzen mesedez. Eskerrik asko. Eskarrik asko eta eskarrik asko. Urduri pizka bat nago eta ekarri dut improvisazio bat, barkatuko diazu. Laserra Muniz, heldu gera Bergarara, hainbeste eta hainbeste oroitzapen dakarkigun herri honetara. Oroitzapen txarrak ere bai, zorigaitzezko Bergarako bezarkada hemen izan baitzen. Horren ondorioz gure foruak eta askatasunak murriztu zituztela. Oroitzapen ederrak, gure telesforo atzerritik bere etxera itzuli zenaren egunaren nolakoa. Oroitzapen tristeak ere, azken agurra eman genionekoa, eta Bergarako kaleak zeharkatuz, tanketa zinguraturik eta txakurraz beterik, bere kantu ederrak kantatu genituelarik. Bergara, telesforo, Maria Josefa, Ola Sodorrea, Utopia, izen potoloak dira eta haien izenean sari bat eman didate, nori eta neri. Hore handiegia beraz. Hasieran, pentsatu nuen ukegitea hori honi. Beste haunitxek ni baino gehiago merezi dutelakoan. Baina lehenbiziko sustoa pasatuta gero, animatu nintzen onartzea, 3 arrazoiengatik. Bata, oroitu nintzelako nire herriko tipo celebre bat, Juanjo Jauregi, tabernako filosofo hietakoak, esaten zuenaz. No te hagas el humilde, que no eres tan importante. Beste aldetik oroitu nintzen Woody Allenek erran zuenaz ere, sari famatu bat eman zotelarik. Ez dut, inolaz ere, sari hau merezi izan. Baina daukadan minbizia ere ez dut merezi. Orduan, bata bestean truke. Beraz, hirugarren arrazoina importantena da. Zorionez, Euskal Herrian bat dira jente asko, utopia saria merezi dutenak. Euskal Herriaren alde guztia eman dutelako eta gure herria bizirik mantendu dutelako. Hemen, areto honetan badaude asko. Zenbat gizon eta emazte ez dira izan herri honetan, utopiaren alde amesten, borrokatzen, dena ematen. Zenbat preso eta hilak. Zenbat itziarren seme-alaba. Zenbat langile, sortzaile, mila mugimenduko militante. Oraindik ere kartzelan edo atzerrean daukagula. Bizitza osoa emanik, beti Euskal Herria helburu. Horregatik gaur arnazazuen ni beraientzako bitartekari. Bihotzez diot, utopia saria haientzat guztientzat da, ezinbeste. Larraine gora da bortean, jarrerek hori
horien altzoan, sarturik ene odolian, da berria zutik Euskal Herria. Argalarekin bezarka, jarraiki duzu borroka, estatuen jakin dezalen, euren nausiak gu girela. Larraine, gora da bortea, jarririk horien altzoan, sarturik ene odolian, da berria zutik Euskal Herria. Monzon jauna zu bezala, jarraitezagun borrokan, estatuek onar dezela, Euskal Herri bat da